nik hitz egingo dizuet, ikusten duzue lehenengo diapositiba honetan euskalgintza eta feminismoaren uztardura posible batetik. Pentsamendu eta praktika hau Idurre Eskizabelekin batera eta jende gehiagorekin batera sortzen eta praktikatzen goazen kontu bada, esan nahi dut, eraikuntzan dagoen pentsamendu badela, proposamen gixara planteatzen dugula, eztabaidara irekitzen dugula, eta horren ondotik esan nun kokatzen garen. Dago kokatzen gara, feminista gara, euskaltzalea gara, eta ezkerrean kokatzen gara. Eta ez galdetu zer dan ezkerra, zori zuek jakin berdezue. Baina ezkerrean kokatzen gara. Honekin esan nahi dut, feminismo marxistan edo kokatzen garela, eta konkretuago esan da feminismo intersekzionalean. Askotan esaten digute, eta aurrez kritika horri erantzungo diot, bai, baina zuena partziala da, niratu dago ez da partziala. Partziala guztia da, unibertsala dana, da partzialtasun baten orokortasuna besterik ez, eta hori denok dakigu, zer dan unibertsala, gure mundu honetan, ze genero dan, ze klase sozial dan, ze hizkuntza dan, ze bizimodu dan, ze pentsakera dan, ze politika dian, eta hori ez da partikulartasun baten unibertsalizazioa baino, beraz, partikularra deno gara, eta aldi berean, unibertsal izango gara, baldin eta gai barin bagara, partikulartasun guztien arteko aliantzatik, orokortasun bat edo unibertsaltasun bat lortzeko. Hori da, feminismoak nolabait bere baitan duen printzipioetako bat. Ezkerreko feminismoak, bintzat. Hemen ikusten dezuen argazki hori, gainetik esplikatuko dut, Angela Davis da. Zer ez da ikusten? Zer? Ez, hemen dago, zer ez da ikusten? Ez pasa. Bale, barkatu. Irudia... Ze zorroztasun. Marrazki hori... Arrate Rodríguez artistak egina, hori Angela Davis da, behar bat ezagutuko duzu irudi hau, ze berriak egin zituen t-shirta batzuk, irudi horrekin Angela Davis da. Angela Davis, pentsalari feminista, aktivista, filosofo iparamerikar ezaguna da, Euskal Herrian egon da, ezaguna da, gutxienez 80ko hamarkadetik, Euskal Herrian ere bai, feminismoan ere oso presente, bereziki iparraldeko feminismoan, hegoaldeko feminismoa, orain dela urte batzuk arte oso feminismo estatala izan da, edo espainola izan da, edo Espainian ardaztutako feminismo bat izan da, eta iparraldeko aldiz, 80ko hamarkadetan dagoeneko ardazten da Euskal Herrian, ardazten da nazio askapenaren barruan, eta ardazten da Angela Davisen teorietan, naiz eta gu hegoaldean oraindik ez ginean ezertaz enteratzen ez da. Alegia, ez gatozela gauza berrienarekin ona. Angela Davisi jarri diogu esaldi bat, Jalgiadi plazara, Bernat Etxeparek orain 500 urte, euskararen gainean botatako aldarri lelo ezagun hori, ez? Nolabait horrekin irudekatu nahi dugu, Angela Davisek edo feminismoak esan lezaken, emakumea irten nadi plazara, euskara irten zaite plazara, ez? Biak lotzearena. 20 minutu oso gutxi dira, baina saiatuko naiz. Angela Davisek marrazki honetan azal zuria du, bera berez afroamerikarra da, azal beltzekoa, Birmingham hirikoa, Alabaman jaioa. Ezaguna egintzan orain dela esan dizuet bezala, 80garren hamarka, baino lehenago ere bai, Black Pantherretako kide izan zelako, atxilotu egon zelako, Europa eta Estatu Batuetan bere aldeko kanpaina handi bat, sostengu kanpaina handi bat antolatu zelako, Euskal Herritik ere bai, eta garai batean bere komunikatu atera zuen, Angela Davisen 70-pikoan askatasuna eskatuz. Kontua da, beak oso goiz, orain 80 urtera ez da iristen, baina 40 urte bete aurretik autobiografia bat idatzi zuela, eta berak esaten du nahi zuelako gehien bat bere kokapena, bere pentsamendua esplikatu, ez? Baina bere bizipenetatik egiten du, parentesi bat, bizipenetatik zientzia edo zerbait kontatzea, hori feminismoaren beste aldarri bada, jakintza ez dago akademian bakarrik, jakintza dago bizipenetan, eta eguneroan bizi ditugun kontu horietan, ez da?
Eta orduan hor, anekdota bat kontatzen du polita. Davisek bi aizpa ditu, hiru aizpa dira, esan bezala Birmingham hirian, eta hauek eskolatuak izan ziren, monjen eskola batean, monja ordena frantses bat edo, eta beraz, beraien ikasketa guztia, frantsesez egin zituzten, eta kontatzen du nola bere bi aizpekin badoan Birmingham hiriko zapata denda elegante batera, non beltzek ezin duten sartu, ezta? Eta orduan, sartzen direnean dendakoak nola begiratzen dien, apur bat esanez, zuek zer egiten duzu hemen, ezta? Eta dendaria ohartzen da frantsesez ari direla hizketan. Eta orduan, pentsatzen du, hauek paristarrak dira, edo, frantsesa dira, beraz, sarrarazten ditu, atenditzen ditu, auta beste, oso ondo tratatzen ditu, alegia, zuriak balira bezala, alegia, Angela Davisek esaten du bezala, pertsonak bezala, eta bukaeran galdetzen die, nongoak zarete. Eta orduan Angela Davisek bere 16 urtekin esaten die, gu hemengoa gara. Alegia, gu beltza gara. Zuk denda honetan sartzerik nahi ez duzun hoiek gu gara. Guri, anekdota honek, euskararen begiradatik ekartzen dizkigu galdera batzuk, ezta? Eta da, nolatan hizkuntza bat erabili edo beste bat, azalaren kolorea aldatzen zaizun. Gizartearen zentroan eta eskubide sozial guztiak eta hiritar esaten den, hiritarren termino guzti horietan jabe izatetik, edo hori izatera pasa zaitezke segun ze hizkuntzatan egiten duzun. Eta beste hizkuntza baten egiten bazu, zaude bazterrean eta gasik pertsonaren, hiritarraren planotik oso bera, ezta? Beraz, galdera da, hizkuntza batean edo bestean egin gauza berdina da, gauza berdina elikatzen da, leku berean jartze zaitu, hizkuntza batean hitz egin edo bestean hitz egin, hizkuntza batean hitz egin edo bestean hitz egin, hiritar bezala, herritar bezala dituzun eskubideak berdin bermatzen dira, demokraziaren aplikazioa berdin egikaritzen da hizkuntza batean edo bestean, hizkuntza baten edo bestean erdigunean zaude edo bazterrean zaude, zer gertatzen da? Galdera hauek, pertinentea dira. Galdera hauek dira feminismoak sexu generoaren gainean, emakumearen gainean egiten ditun berdinak. Gauza berdina da, genero bateko edo besteko izan, edo bateko izan leku batean zaude eta bestean zaude, bateko izan eskubide guztiak errespetatzen zaizkizu eta bestean ez, nun zaude? Beraz, hurbilpenak badaude bi plano hauetan. Orain informatikaria behar dugu. Igual ni naiz, baina... Naiz pasatzen? Hemendik? Baina nondi da, hemendik? Baina pasatzen zu, ez? Ez handi pasatzen. Hemendik da. Ingo dugu, nola baita. Beraz, esan bezala, bizipenak jakintza akademikoa haina garrantzi du. Hori uste dute gaur egun ezin dela ukatu, ez? Eta feminismoaren oinarrietako bat hori da. Guk abiatzen gara beraz, gure formaziotik, baina baita ere gure militantziatik, eta hori baino lehen gure bizipenetatik. Eta orduan guk bi galdera planteatzen ditugu, normalean, eta gaur 3. bat ere planteatuko dut, eta nahi baduzue pentsatu edo ia zerbait iradokorra etortzen zaizuen. Eta da, galdetzea, ni Lorea, zu noiz ohartu zara Euskalduna zarela, eta Lorea noiz ohartu zara emakume zarela. Ni galdera hauek egiten dizkion nire buruari orain, alegia ondoren, a posteriori egindako errelato bat egiten dudala, baina nik badakit hortaz noiz ohartzen naizen. Eta ohartzen naizen bi kasuetan, bi kasua kasu bakarra da, eta da nire haurtzaroko pasaizo bat, eta bi gertaera horretan ohartzen naiz. Ostra, ni diferentea naiz, ni Euskalduna naiz,
Hori da lehenengo sorpresa eramatena. Badau beste jende bat, beste hizkuntza baduna, munduan, ostra. Eta bestea da, baina mutilek baitanik ez, bai? Hori da ez. Eta horren urrengo gogoeta da, baina, klaro, gauza bada diferente izatea, ze diferente izatea zoragarria da mundu hontan, da demagozin hori ari gara aldarrikatzen, baina, diferentzia denean gutxiago izatea, ez da gauza bera, ez da. Orduan, ohartzea bi gauza horietaz, eta ohartzea bazterrean zaudela, bai? Euskara ez dela guai, eta gainaz, neskazarelako eskolako patioan txoko batean egon bartzarela soka saltoan, ez da? Bueno, ez da oso graziosoa. Guk testeatu ditugu, hitzaldi mordo bat eta eman ditugu, eta egon gara mila tokitan, eta testeatu dugu eta jendei galdetzen diogu, ez? Eta gure konklusioa da, konklusioetako bat, holako egoerak beti gertatzen dira konfrontazio egoeretan. Halako kontzientzia hartze bat, halako min bat ematen dizunen zerbaitek eta esatezu, ostra, hemen ze gertatu da, ezta? Osea, konfrontazio baten edo gatazka baten azaleratzean, existitzen den gatazka baten azaleratzean konturatze zara zure izate subordinatua nahi badezu, ezta? Bueno, ni pentsatzen dut, antzera gertatu litekela, langile kontzientzia etortzen zaizunean, ezta? Bueno, horre, marxismoan edo, ni baino gehiago jakingo duzu, berbada, baina ez, horre esatezan kontzientzia nola sortzen da, ezta? Kontzientzia sortzen da, basta egite, 20.000 ikastaro trinko eta liburuak irakurriz edo kontzientzia sortzen da zaudenean lanean eta zaudenean zure bizitzan, zure bizipenetan sentitzen dezunean askoz gutxiago, sentitzen menperatua, sentitzen zarenean esplotatua ez da. Bueno, bide horiek ez orduan, gauza berdina nola sortzen da langile kontzientzia, noiz konturatzen gara langile garela, zer da langile izatea, eta gaur egun klasearen termino ere sartzen dugu guk debate honetan, eta uste dut importantea dela, uste dut ez dela erresa gaur egun klasearen gainean zerbait esatea, behar bada marxismoaren analisi unitate horiek balio digute, gizarte analizatzeko, ekonomikoki, baina behar bada soziologikoki. Oso diferentea da, ze denok bizi gara nolabait izan nahi ez dugun zerbaiten kontra bizitzen, ez da, inork ez du nahi izan, langile ez du nahi izan, prekario ez du nahi izan, azpiko denok izan nahi dugu goragoko zerbait, ez? Aldi berean, klasearen adierazpena oso garbi ikusten da, goiko klasearen adierazpidean, ze oso onartua dute eta oso ondo agertzen dute beraiek direla goiko klasea, eta hori ikusten da, eusein telebistako informatibo ikusten duzunean, ez da. Horretaz gero zerbait gehiago esango dut, urrengo diapoa, hau ez da egit. Pena, hortik izango dut? Ez, hori ez da. Beraz, hemen daun ere, bakizue, bertsolariek bertsoaren bukaeran botatze dutela idea, gordetze dutela bukaeraino, nik hasieran botatze dizuet. Euskalduna naizelako naiz feminista, eta feminista naizelako naiz euskalduna, ez da? Galdera da, langile kontzientzia dudalako, naiz feminista, izan behar dut, bai? Langile kontzientzia dudalako, izan behar dut euskaldun, euskaltzale, ba naiz, ez naiz, lotuta daude, ez daude lotuta, langile kontzientziak zertara behartzen gaitu, zertara lotzen gaitu soilik. Feminismoak horretan, feminismoek, bide luzea egin du, eta badu kapazidade bat, nolabait, integratzeko bai feminismo desberdinak, eta debate handiak ditu bere barruan hainbat gairen bueltan, baina aldi beren oso kontziente da, eta lehen aipatu dudan feminismo intersekzionaletik, nolabait, ezin dela feminismoa bakarrik izan emakume eta gizonen arteko berdintasuna, edo emakumeek berdintasuna erdiesteko mugimendu bat, baizik eta, zergatik, hasten zarenean hanka bat hor sartzen duzunean konturatzen zarelako horren
emakumeari erabat peatua dagoela pobretasuna, alegia ari gara hitz egiten, baldintza ekonomikoez, prekaritateaz hitz egiten ari gara, eta horri lotua dagoelako baita ere hizkuntza minorizatuaren jabedun izatea edo ez. Hizkuntz protokoloaren, hizkuntz protokoloa aurkeztu zen UNESCOren kongresua Donostian egin zanean, abenduan, eta han aditu batek esan zuen, berak lan egite zuen gehien bate hirugarren munduko komatxoekin, emakumekin, eta handatu esate zuen, munduko pobreenak, barin badia biztanleen bierenak, hoietatik 70% emakumezkoak dira, bai pobreenak, ezta? Eta pobre hoien artean, 70% emakume hoien artean, 80% bere hizkuntza minorizatu bat du. Galdera da, hauek kasualidadea dira, edo hor kate badago lotzen dena, bai? Beraz, kate bat baldin badago lotzen dena, esan nahi du, horri buelta emateko katearen buelta horretatik gora etorri bar garela, bai? Ezin garela faktore bakarrean. Konzentratu baizik, konplexuago egin behar dugula, nolabait gure borroka esparroen arteko uztardura hori. Angela Davis esan dizuet, Angela Davisen idea hau lehen bota dut, baina feminisme, katalan ez dago, feminisme es la idea radical que les dones son personas. Hain simple ez da, pixka bat, pentsatzen dut badakizuela zer den feminismoa ez da, baina idea, oinarrizko ideia bat, honek suposatzen duen guztiarekin, ez da? Eta zer den persona izatea gaur egun, zein den persona eredua gaur egun, eta horra iristeko, nork dituen ateak irekita eta nork ez, ez da? Eta guain pare bat edo 3 ideia, pixka bat behar bada iradokorrak edo zerbait esango dizuenak. Angela Davis, feminista marxista da, eta, hau da bere esaldietako bat, ezta? Feminismoa zelikatutako marxismoa da behar duguna orain inoiz baino gehiago. Horixe da historiaren zehatz honetan estrategiarik onena. Pixkat aldamenean geratzen da, baina importantea da gauza hauek esatea niretzako, bereziki hemen. Hau da guk Angelaren liburua itzuli genuen, liburu hau Women Race and Class, ezta? Berak hor planteatzen du menperakuntza hirukoitzaren teoria eta feminismo intersekzionalaren abiapuntua, ezta? Guk gurera ekarrita esaten dugu emakumea, hizkuntza, nazioa eta klasea. 3 horien uztardurara ekartzen dugu. Beste pentsalari marxista handi bat, askoz zaharragokoa, Rosa Luxemburgo. Rosa Luxemburgok 1912an esana, feminista izan eta ezkerreko ez izatea, estrategiarik ez izatea da, eta ezkerreko izan eta feminista ez izatea, sakontasunik ez izatea. Uste dut, ezkertasuna, lehen esan dudan, ez dakiz zer dan ezkertasuna, baina uste hemen dijoala ezkertasuna. Eta behar bada ezkertasuna hau dela, feminismoa da sozialismo berria. Honen inguruan badago literatura oso bat eta feminismoaren barruan hau dagoeneko garatzen da alde askotan. Lehengoan ezker abertzaleko batek esan zian, ez ona zure provokazioa, feminismoa da sozialismo berria. Esan ez da provokazioa, Hau esan nahi dut honek badu atzean bizipena eta badu pentsamendu eta praktika oso bat, eta gaur egun ezagutuko duzu feminismoak alor guztiei nolabai saiatzen dela erantzuna ematen. Feminismo ekonomia feministatik eta gizarte mailako zeatik identitateen auziari ikaragarrizko berrikuntza ekarri dio, identitatea zer dan emakume izatea, generoa bai, genero ez, gizon ez gizon, hor mundu berri oso bate ireki du bai praktikan, bai teorian, bai epistemologikoki, beste modu batea pentsatzeko norberatasunak eta gutasunak, bizi dugu baita ere kapitalismo basati honetan, eta orduan, uste dut, esaldi honek bere zentzua baduela eta bere teoria guztiatzean. Menperakuntza hirukoitza Angela Davisek planteatzen duna emakume arraza eta klasea, ezta? Angela Davisek baino lehenago, kurioski, Maria Mercè Marçal, hau da poeta kataluniarra, anarkista eta abertzalea, hau badakizue Katalunian oso gauza ohikoa dela,
Eta, bueno, hau da bere poema oso ezagun bat, ezta, dibisa, eta gainaz, nolabait hau da nire pasaportea, esaten duna, ni hau naiz, ez? Eta esaten du, menturari hiru dohain zor dizkiot, emazte sortu izana, klase sozial apalekoa eta herrialde zapaldukoa. Eta hiru bider errebelde izateko urdin uherra, bai? Alegia, hiru aldiz da menperatua. Bere gorputzean, bai? Ze askotan menperakuntzak ematen da abstraktuak direla, eta ez, nire gorputzean, nire buruan, nire baitan daude hiruak, eta hirurak lotuta daude. Eta guri askotan gertatu izan zaigu, lotu ditugun arte, esaten genula, bueno, 6-tatik 8-tara militantzia euskaltzalea dut, eta 8-tatik 10-tara militantzia feminista dut, ezta? Eta bitartean, aldu dana egiten dut bizitzan. Eta gero kontuatzen zara, eske persona bat naiz, persona bakarra esan nahi dut, kasu honetan, persona ere bai, lotuta daudela, ezin diela berezi, lotuta dijoazela, ezta? Eta orduan, Mersek, Marshallek dagoeneko botatzen du hori. Importantea poema honetan, bai? Nolabait, zapalkuntzari deitzen diola dohain. Osa, zapalkuntza ez da makurkeria bat, zapalkuntza da zorte handi bat. Eta uste dute feminismoak ere bere egiten duela, eta uste dute ideia importante badala pentsatzeko. Zergatik, hiru bider errebelde izateko aukera ematen dizulako. Mundua aldatzeko, borrokatzeko, bai? Bueno, hemen asko hitz egin genezake, zer dan askatasuna, ez? Baina, begirada marxistak esaten du, askatasun personalik ez dagoen askatasun bakarra da langile klaseak lortu lezakena, ez da? Beste dana egituratutako munduan bizi gara, ez? Antropologia marxistaren arabera. Feminismoak ere antzeko zerbait esan lezake, ez? Bizi gara hiperregituratutako gizarte batean, apenas aukeratzen ditugu gauzak, esan nahi dut, nola jantzi, nola hitz egin, ze erosi, ze jan, norekin oheratu, aukera oso murritza da, menu baten barruan goaz. Eta hortik irtetzea, inor gutxi irtengo da, ez? Orduan, uste dugu aukeratzen dugula, eta ez dugu aukeratzen, eta nun daude askatasun eremuak, feminismoak esaten du feminismoan daudela, eta marxismoak esaten du langile mugimenduan daudela, ezta. Honekin esan nahi dut, nolabait, hiru bider errebelde izateko hori zorte handi badela. Zapalkuntza hirukoitza, ezta. Guk zergatik, esaten nizuen bezala, guk arrazaren kontzeptua naziora ekartzen dugu. Azken finean, komunitate edo kolektibitate baten nolabait aitortza eskaera bada. Gero, honetaz, zertxo bat gehiago esan nahi du ze badaude gauza niretzako importanteak, bai? Baina azken finean kolektibitate baten aitortza ezagutza bada, ez da? Izan arrazagatiko, azal koloreagatiko, izan naziogatiko, izan sexu genero identitatearekiko, edo izan beste nolabait kolektibo bihurtzen gaitun zerbaitena, ez? Hor kolektibo bateaz hitz egiten ari gara, ez da? Gure ustea da, euskal nazioaz ari garela, leku privilegiatua naziotasunaren kontzeptu hori, nahi bazuen naziotasun kulturala. Netzako naziotasun kulturala erabat politikoa da, ezin dia berezi bat eta beste, baina nahi baduzue horrela esan da, nolabait leku privilegiatua da hizkuntza eta hiztuna nazio hori menperatzeko. Beraz, leku privilegiatua da hiztunaren planoa nolabait nazio borroka hori aurrera eramateko. Bai? Sexu generoan, antzeko zerbait gertatzen da, ez da? Nolabait, sexu generoaren banaketan, emakume eta gizon kategoria analitiko eta sozial bezala erabiltzen ditut, eta askotan guk esaten dugu hemen gauden guztiok emakumea gara, edo emakumeak eta ez gizona gaude, edo ez gizonak ere emakumeak zarete, bai? Ze gizon izatea gaur egun gure iruditeri kolektiboan eta gure jerarkia sisteman, botere sisteman badakigu zer dan gizon bat, ez? Eta horietako baldintza asko betetzen ditugu, baina beste asko ez, ez da? Zuria izatea, gizona izatea, heterosexuala izatea, arrakastatxo izatea, dirua izatea, muturrean egotea, guzti hori. Hemen genealogia txiki bat besterik ez dut egingo esateko hizkuntzaren leku privilegiatu hori zapalkuntzarako,
Aide Agirre eta Polixene Trabudua Larrinagoko kartzelan 1953an mitin bat euskaraz emateagatik, hau dira Eusko Alderdi Jeltzaleko Euskal Emakume Batzako bi lider, movimentu oso interesantea, feminista izan gabe, kasi protofeminista bihurtu zienak, eta hauen lana zen zaintza, baina zaintza euskararena, ama euskararena, ama berriarena, umeena eta guzti horrena. Orduan, hizkuntzagatiko zapalkuntza eta generoari lotua hemen ikusten dugu, argazki horretan, bigarren fotoa da iparraldeko lehen aipatu dizuedan 80ko hamarkadan dagoeneko errebindikatzen dutenak nazio askapena, klase askapena eta genero askapena lotzen dituztenak. Ordura arte, nolabai nazio askapenaren barruan edo mugimenduan, edo mugimendu eraldatzailean esango dugu, menperakuntza bikoitza askotan erabili izan da, debatea izan da, ezta? Alegia, nazio askapena edo langile borroka, ez? Eta horre ondia, debate historikoak etaren barruan eta inguruan zein gailendu zeinez, nola lotu, pueblo trabajador basko, eta hor sortzen dien zea guztiak. Baina, hirukoitzarena, beti generoa inkorporatze hori beti kostatzen da, eta guri ere bai. Aipamen batzuk, Nel Bidal, Galiziako hizkuntza normalizaziarako teknikarien elkarteko lehendakaria. Inkoherentea da hizkuntza defendatzea eta matxista izatea. Hor utziko dut, ez du gehiago esango. Maialen Lujanbiorena polita da, baina honekin bi hitz, ze hau da, azkenen gure diskursoaren muinetako bat, eta da Pierre Bourdieu'rena, alegia zer dira hizkuntzak, bai? Zer dira hizkuntzak? Balen azaldu dudan azal zuritze beste horretan, hizkuntzak egiten dizun, eta guk hizkuntzarekin egiten ditugun azal beste eta zuritzeak, egiten dizkigutenak eta egiten ditugunak, zergatik da, hizkuntza hitz egin ohi da komunikatzeko funtzio soila balu bezala, baina hizkuntzak bere baitan du botere printzipioa. Hizkuntzak dira egunero praktika borrokak. Bai, hitzen esan nahia, eta hori pentsatzen dut sindikatuan oso ondo dakizuela, hitzak zer esan nahi duten, nola peleatu behar den egunero medioetan eta alde guztietan, nork esaten duen zer dan demokrazia, zer dan justizia soziala, zer dan indarkeria, zer dan mila kontu, zer dan feminismoa, zer dan laguntza soziala, zer dan RGIa, nork definitzen ditu gauzak, hori dana eguneroko borroka bada, eta hor, sartu ditzazkegu aldaera gehiago, eta aldaerak dira, borroka hizkuntza praktika horretan ze hizkuntzetan egiten den, egongo zara zentroan edo bazterrean, eta ze generok egiten duen, emakumeak edo gizonak, iritsiko zara urrutirago edo gerturago. Eta aldaera gehiago ere bai, boterearen erpinean zauden, edo zaren militante oinarrizko bat, edo dena dela. Beraz, hau hizkuntzarena ez da gauza, guk beti esaten dugu, ez da gauza identitario bat, bada, baina ez da hori soilik, hori baino gehiago da. Horregatik du hainbeste garrantzi, ez guregan, baizik, eta estatu espainolak eta frantsesak eta alemanak daukaten tema beraien hizkuntza inondik inora ez dezan zentimetro bagaldu. Ez guk, tema besteena da, bereziki ez da. Luzatzen nahi naiz, baina hau esplikatu nahi dut. Feminismoaren zehatako bada, ez da, nolabait, naturalizazioa da botereak erabiltzen duen tresna, menperakuntza egoerak sortzeko. Berdin razialak, berdin linguistikoak, berdin generokoak, berdin klase sozialekoak. Eta naturalizazioak esaten diguna da, diskurso oso bat eratzen dela, esaten duna, zu zauden tokian zaude, ala jaio zarelako. Eta ezin duzu ezer aldatu, bai? Eta emakumeak jaiotzez gara, goxoak, zaintzara emana, publikoan hitz egitea gorrotatzen dugu, botere politikoa ez dugu ikusirei nahi, zaigu gustatzen plazaren erdian egotea, iritziak emateko, beti ez dakit nola esan, beti esaten da hitzaldietara etortzen garela eta lehenengo gauza esaten dugula barkatu. Hori dana berez dakarkigu, guk dakarkigu, hola jaio gea, beraz, zorte txarra, iritsiko zara, onaino ez da. Motila jaio izan bazina, zure perspektiba gutxienez gehiago izango erilateke. Euskararen kasuan naturalizazioa ematen da eta konstanteki ematen da, ez da. Alegia, euskara da hizkuntza txikia, goxoa, ez erabili arma politiko bezala, balio du, umetxoa hitz egiteko, zakurra hitz egiteko, umei eskolan bai,
Eskolatik kanpo ez, umei eskolan bai, eta gero umeekin, bestak 8-10 urte bete arte, gero ja ez. Gauza serioak espainolez, besteanak euskeraz. Bueno, hor, naturalizazio prozesua identikoa da, emakumeen gainean, arrazismoaren gainean, esan genezake, eta baita ere, genero sistemaren gainean, ezta? Eta hau, hau da Bordiok erabiltzezun, Foucaultek erabiltzezun, indarkeria simbolikoa, ezta? Alegia, indarkeria simbolikoa da oso sutila, baina ezaugarri nagusiana da, aspiratuak sinistu egiten dula hori dela. Zer gainaz, aitatasunez esate zaizu, eta zure on beharrez, gauza, hitz ederrak dira, zu azpian egon zaitezen. Azken finean, honek esan nahi du, ez zaitez politikara etorri, etzazu zure auzi partikular, identitario, txiki horrekin, etzazu plaza dantzan jarri. Hoi zure kontua da, bai? Hoi ez da gizartearen, respublikaren, gai importanten auzia. Bueno, desnaturalizazioak horretara jo behar du. Esatea, ez, hau ez da horrela. Gu plazaragoaz, ze gugan, bai emakume bezala eta bai hiztun bezala, egikaritzen da demokrazia baten esango genuke maila, edo eskubide sozialen maila. Bueno, jabetzea, almentzea, boteretzea, paso egingo dut, eta hau da guk planteatzen duguna, ez? Feminismoak egiten du identitate auzi bat, auzi gisa konsideratzen zena, emakumeen kontua da, zuen kontua da, ze problema duzu? Zein da zure problema? Zene duzu pixka bat plazara irten, jarri banku batean hor, eta txokoan egongo zara, ez da? Baina zuen problema da. Ez da gure problema. Denon problema da, bai? Guztion auzia da. Alegia, demokraziaren da justizia sozialaren terminoetara ekartzea. Bai feminismoa eta baita ere hizkuntza. Zergatik, esan dudan bezala, tasun horiek, identitate tasun horiek, kolokatzen zaituelako gizartean eskubide dun edo eskubide gutxigo dun. Bai? Edo bazterrean edo erdian. Beraz, ez da identitate kontu bat, ez da nik zer izan nahiko nuken kontu bat, baizik eta nolabait demokrazia bera jokuan jartzen duen kontu bat. Privilegioak, noski, eskubideak aldarrikatzen direnean privilegio hitza aipatu beharra dago, ez da? Eskubideak izateko norbaitek eskubide horren aitortza egin behar dizu, eta eskubide hori zuk praktikatu ahal izateko beste norbait egon behar da beste aldean, ez da? Eta hori ez badago, privilegio egoerak daude, beste gizarteko beste borroka eremu guztietan gertatzen den bezala. Sindikatuek egiten dute feminismoak egin du interpelatu, bai? Uste dut Euskal Munduak ez duela egiten interpelatu. Lutxo Egiak Bilbon orain dela 3 urte egin zuen performance bat, hilabete oso bat euskera espainolez hitz egin gabe Bilbon bizi, bai? Eta gero hori errepikatu da Donostiko Egia auzoan da beste batzuetan, bizi, ez? Oso esperimentu polita da. Hor, galdera da, zergatik da esperimentu polita? Iten dulako gatazka dagoen tokia nolabait bisibilizatu. Zeguten guztien egia esaten, hizkuntzarekin ez dago gatazkaik, feminismoarekin ez dago gatazkaik, ez daude gatazkak. Horrela daude gauzako, nio gatazka ez dago, eta gatazka bat dago. Erabakiko bagenu, Euskaldun guztiok, egun bakar bat, afasia batek ematen digu, eta egun bakar bat euskeraz hitz egitea. Ze izango zen egun hori? Ze izango zen? Ze izango zen? Zeingo dugu? Zeingo dute elebakarrek? Nola? Hori da gatazka. Gatazka ez da mutur joka ibiltzea, edo bai, baina gatazka da esatea nik nire eskubideak ezin ditut praktikara eraman zuk eragozten didazulako. Bai. Eta bukatzeko, hauxe, baki pasatzen nahi naizela, baina idea bezala eta importante da, Nancy Fraser, hau ere feminista marxista bada, eta feminismoaren barruan dago oraintxe debate oso importante bat, dala identitatea edo justizia soziala. Eta uste dut, Euskal Herrian debate hau ere badagoela. Eta planteatzen dugunean
Eta berbada Podemos alderdia agertzen zaigunean justizia sozialaren aldeko diskurso batekin, eta bueno, identitatean edo nazio askapenean geudenak olako zea bat jotzen dugun, esaten dugun, bai, justizia soziala da egin behar dena, eta besteanak baztertu, eta euskararekin kontuz, jende usatu dezake, edo prozesu soberanista baten, edo prozesu independentista baten, nahi dezunean. Ikusten da debate hau, bi gauza diferente balia bezala, ez? Eta feminismoan ere gauza berdina da, Judy Butler identidadea, ez dago generorik, ez dago gizonik, ez dago emakumerik, nahi duzune izango zara, ideia oso importante bat, eta gaur egun uste dute oso kontutan hartu beharrekoa, autua, zure identitatearen autua, ez? Ez dakarkizuna baizizuk izan nahi duzulako izango zara, eta Nancy Fraserrek justizia soziala erabiltzen dutenean termino bezala ez. Bueno, Fraserrek azkenean saiatu da feminismoan biak lotzen esaten, biak gauza bera dira. Leku beretik pasatzen da nazio askapena, leku beretik pasatzen da prekaritatearen kontrako borroka, leku beretik pasatzen da sexu genero borroka. Bai? Zergatik, basaten delako, justizia soziala ez dalako posible kolektibitateen ezagutzari gabe. Alegia, justizia sozialak termino esango dugu, inkluso marxistak, ez dakit, baina liberaletan bai, bilatzen du berdintasuna, eta eskubide individualetan kolokatzen da. Bueno, marxismoak ez barkatu. Ez, baina eskubide individualak, dano gara berdin, eta eskubide berdina ditugu. Kontu da, ez garela berdinak. Karo, hori gezurra da, ez gara berdinak. Bai? Ez gaude egoera berean, eta ez gara izango, ez da? Eta identidadeak esaten du, ez danok desberdina gara, ni nahi detena naiz, ni gaur emakumea behar gizona, ez dakiz zer, edo ni euskalduna naiz, ni ez dakiz nongoa, bai, norberak bere identitatea, desberdintasunaren aldarrikapena egiten da, eta eskubide kolektiboak eskatzen dira. Bai? Ez da nire kontua baizik kolektibotasun baten kontua da. Ez orduan, bi hauek nola batu, eta netzako debatearen zentrotako bat hemen dago, ez da. Eta da, berbanaketa justu bat egon dadin, alegia baldintza objektiboak esaten da hori, identitateak ezaugarritzen zaituena kontutan hartu gabe ez dela posible. Elkar ezagutzaren intersubjektibotasuna, eta nola eragiten diogun batak besteari, ez da. Bueno, hau ere aipatu nahi nuen ze importantea da. Bukatzeko, politizazioaren beharra, demokrazia eta justizia sozialera ekarri euskararen arazoa, beste hainbat arazoekin batera, herritar guztion auzia dela, eta hiztun gisa boteretzea, edo emakume gisa boteretzea, edo langile gisa boteretzea, herritar gisa boteretzea dela. Osa, niretzako ez da hizkuntzagatik, edo berdintasunagatik, baizik eta berdintasunaren bide horretan, edo prozesu eraldatzaile individual kolektibo horretan, nolabait beste mundu bat irudikatzen dugula. Eta norbeak aukeratzen du zein otedan bere bidea mundu berri horretara iristeko, ez da? Baina, niretzako garrantzia hartzen du horretan. Azken finean, hizkuntza bat erabili edo beste erabili, badelako borroka sozial batean jarduteko modu bat. Edo eragiten duelako botere harremanetan. Botere harremanen eraldaketa bat eskatzen duelako eta praktika horrek hori ekartzen duelako. Beraz da, hiztun gisa edo borroka horretan zertarako, ez? Eta hori da gure azken idea. Bueno, honaino. Barkatu luzatzea.